Aralarren inguruan zutearen inguruan ere, bate baino gehiagok ere eskatu izan digulako, gure iritzia zein dan, asteburu honetan gertatutakoaren inguruan, eta esan nahi duguna gaurko honetan da, gertatutakoa irmoki gaitzesten dugula, eta elkartasuna gainera adierazi nahiko genuke erabiltzaile guztiei. Gailurrerantz, Mendizale Elkarteari, nola ez, Enirio Aralar Mankomunitateari eta baita Zaldibiko herriari ere. Beraz, gaitzespena eta gainera gure elkartasuna adierazi nahi dugu. Gertakari honek ez dio inori inongo mesederik egiten, horrelako ekintzak onartezinak dira eta gainera ez daukate inongo justifikaziorik. Ez dute lekurik, ez mendi eremuan, ez da gure gizartean ere. Arduraz jokatzea eskatzen dugu, baita herritarren bizikidetza egokirako kaltegarriak diren adierazpenak edo eta salaketa partidistak ekiditea ere. Hori da batik bat gaur ere eskatu nahiko nukeena. Aldundiak prest jarraitzen du, mankomunitatearekin eta gainerako eragilearekin elkarlanean aritzeko. Gogoratu behar dut, gaur mankomunitatearekin aldundiak adostuta daukala 2 milioiko inbertsio hori. Bestea beste, bordak eta txabolak eraberritzeko, berriak egiteko eta ur deposito bat eraikitzeko ere 2 milioiekin kontatzen dugula.